Zein zoriontxo egiten hauen gure Mari Domingi pozik eta irribarretxu ikusteak. Izena duba basoko, bere lagunekin dena ondo eta zuzentakoela egiaztatzea asko gustatzen zaio. Sorginak edabe magikoak prestatzen, galtzagorriak etxean, lamiak euren gauzekin, badakizue abesten, horrazten, zuik zatozten erako dena prest dagoela egiaztatzea gustatzen zaio. Napo, tartalo, eta gainontzeko lagunak zuek irribarre batez agurtzeko. Zuek ikusteko irrikitan gaude. Oiba! Hemen daude eta niri deika ditut. Kaixo, Mari Domingi, kaixo, launa! Etorri zaitez zure familiarekin egun pasa ederraz gozatzera.